Y llegó a Nice. ¡Ele! ¡Ele! De cocina. ¡Cabrón! ¡Ya! ¡Enmendado! ¡José Luis! Aquí estamos otra vez. Tipo Dao. Bueno. Ondo, ondo, ondo. Ondo, ondo. Ya regustía aquí. Joder, se pasaría, va, joder. Coño. Joder. Ondo, ¿estás seguro? Bueno. ¿Todavía te acuerdas? Sí. Oso posik nabil eta posik se irtoina zelako eta galera ba nire konbizioak indartu dute eta gogortu dute. Ze hau da eskuela handia da. Eta bueno, jar guztiekin nabil, baina jubilatuta nau. Eta hori da iré por garrieta. Hemen kriston injustizia egin zan, kriston astakeria, eta hoa indikan ez da zuzendu, eta ez da inoiz zuzenduko. Porque horre, bueno, zaluke eta egon gara kartzelan, hemen daude beste kontseilari batzuk, kartzelan urte desente egin dutugu, eta periodikoa desagertuta dago, ezin da bizitzara bueltatu, eta inork ez du inoiz inolako balantze egin, ez? Eta onartu zer kalteak egin ziren, ez bakarrik kalte personalak, baizik eta adierazpen askatasunari kriston kaltea egin da, egineko kasuarekin. Aitortu behar da, ez dala 7 urte bete terdi kartzelan egon, 17 urte preso izan dela, egin itxizutenetik, egun beretik Javi Salutegi preso izan da, eta adierazpen askatasuna Euskal Herrian preso izan da, eta preso da oraindik egineko sumariotik beste bi kide preso daudelako, Carlos Treno eta Josean Etxeberria, eta Zorigaiztoko egun hartatik guztiok gaude askatasun adierazpen eskatzen faltan. Absurdoa izan zela hasieratik guztia, absurdo hori mantendu eginda urte hauetan, penagarria izan da ere horrelako kasu batek beste kasu bat izango balitz edo beste nunbait gertatu izan balitz, ba, kazetarien arteko elkartasun oihua edo behintzat zabaldu ingo zuela, ez da horrela gertatu, beste aldera begiratu da kasu honetan, tamalgarria da, adierazpen askatasunaren ikuspegitik, baina bueno, gauzak horrela dira eta bueno, gaurkoa behintzat posteko eguna da, ze beste preso bat ere gutxiago dago jakartzenan. Egin desagertu zen, baina guk ondio bizirik jarraitzen dugu, gure sortu zaineko espiritua jarraitzen du, eta ez dugu aztu. Eta, ba, hau da, beren bizitasunan beste ekitaldi bat. Da, lanun artean ospatzeko eguna da, hau du. Alde batetik poza handia da, ba, pertsona batek askatasuna berreskuratzen duelako, eta beste batetik ere badauka frustrazio puntu bat, batetik ez garelako kapaz izan aurretik ateratzeko, eta iruditzen zaidalako ere terrorismoaren aurkako gerra horretan lortu zutela puntu batean euskal gizartearen parte handi batek beste alde batera begiratzea. Eta gertatu dena oso oso larria da, eta orain relatoa zain beste arduratzen diren honetan askok pentsatu beharko lukete zer egin zuten beste aldera begiratze hortan, hain zuzen ere egunkari bat itxi, gero besteak etorri ziren, baina lehenengoa itxi zutenean
eta bertan lan egiteagatik jendea gartzelaratu zutenean eta 7 urte terdi eta gero orain kalera ateratzen direnean. De 3 días lo entra una cosa y otra. Hombre. Terde u, Josu. No. Hemen proiektua herriaren proiektu bat izan zen, hainbat neke eta diru eta izerdiz beteta egin zena. Gero poliki-poliki batzuk garai hartan kazetaritza ikasten ari ginok maitemindu ginen proiektuarekin, hor gertatu zena da gero ez daukat itzik nolabait hori adierazteko, hainbat nekez egindako gauza arrapaladan eta kolpez nola kendu ziguten eta orain arte. Gora Euskal Herria askatuta! Gora!